Hori ere komentau dugu, horregatik mekanik esan du pertsona bakarra... Eta erdalduna jarraituko behar da. Ez baina, bai, hemen ikutut gizarte horrean dabela edo borrokasa edo hemen egiten du. Bai, baten bakatu, hori dara, gure jaban horrentzen zentzintzeneko saio batzuk egin ditugu, eta gurasoentzako hitzaldiak egin ditugu pixka bat bideo honetan, eta bat. Terrez izkigu, 5-10 guraso. Benetan gutxi, ezta? Hori egia da, baina justu azkeneko osperatxoak egin dugun osperaketa izan nahi zuzen, etortzen dian hori beti berdinak, jende berdinak hartzen da. Orduan, gutxi, baina batzuk badaude, benetan kezkatuta egoerarekin eta zerbait egin nahian, edo soluzioak bila gara banako bat egin. Eta gure azkeneko hausnarketa izan da zuek, egin zuzen hortxen egin dezuena, beti gabiltza kontzienteak ez dian horiek, edo kontzienteak edo koherenteak edo nadako, horiek erakarren daian eta hori koste ipezaigu ikeragarri, baina badaude beste batzuk berriz, kezka hori badutenak, eta haiekin igual ez dugu egiten egin dezakegun besteko lan, ezagite. Gu azkeneko zuek plantatzen ari zaten bidean eta bidea batik, ez dakit tel taliarrak izan barruten edo 6 izan barruten, baina izuzen plantatzen ari gara, apurroiekin kontzientzia maila edo koherentzia maila hori, eta gaindik pauso hori, zuzen ez baude hemen militanteak eta besteak ez baude beste batzuk ez dira moitzen ez batian eta ez bestian eta kezka batenak. Baina kontzientzia izatea da ezinbesteko pausua? Bueno, ez dakit, ni naiz azaltzen kasu hau eta egitzen dutela hoiekin igual egin behar dugula. Igual lanak, hoiek gainerakoengan eragina izan dezaketelakoan. Besterik gabe, hori bakarrik egin dut. Zoi iruditzen zuen, hor egoteratzen ganak ez dakila euskera zingako dut. Dakila, gaitzak. Nik uruzuka. Bea bere barruan badakilako, ni leharduan. Eta ohituragatik eta etorritu zaiolako ez da gizeli izilan Donostiarra, horrela duna. Eta orduan arekin ez da zehatzatik, eta orduan behar badakin behar dula, baina falta zaio zerbait, eta ez duiten. Eta ez dakit zenbateaino inor argia jarri behar diun burun. Behar badaki, behar dula. Hor badaude mekanismo batzu non kristo egin zer. Ze umiakin euskara zainan eta adamenekoakin erderaz, gua de euskalduna izan da, eta jakinda euskalduna eta ari izuek ez dakiz eta gero, oie, pasame esto, que me va a pasar lo otro. Eta esatez, ostia, oie, badakite euskatzen da. Eta gaina badakite egin. Arte, bueno, balima daude ezin dutenak, ezin danarekin ezin da, hori de hola da. Eta hori, edo euskaltegia bialtzen duzu, edo bestela arek ez du konponbideik. Baina, orduan, ez da egin nola asmatzen. Esan nahi dut, Horatu behar dira gauzak, Deban hortan nahi bale maia, beste tokitane horatu. Ze eman gau, 0-tik 10 eman gau. Bata, bia, edo 10 igual, kriston suerti egin. Horatu behar dira gauzak, baina nik uste gauz batzuk, badakila egin behar du. Eta badakila eredu txarra dala bere ungetzat, eta badakila, huie dena badakizki. Ez dia hain nozor, ez dia hain zerutiarrak, ez da egin. Gaur jakitea eta beste dara eta gai batzutan gara zabarrakoa. Hizkuntzan ez ara izango eta beste gauza batzutan baita. Beste batzuntako hizkuntzan da, egin beharko nuke, baina, gure honek erroderaz egiten duen normalean balekin dela ez da. Amaiak esaten duen normalean bidetik. Horrek hor daude, baina horrek ere olatua badator, horrek ere olatuak joango dira. Zabarra da eta orduan egin jodu besteek egiten dutena. Piskat, keska daukaten horiek lortzen baldin bada zerbait egitea, keskatuta badero egin, horiek landu eta horrek euren ingurura beste batzuk ekartzen bada izuzten da, beste batzuk horiek ere asko olako dira. Egin beharko lukete, euskalduna dira gainera, abertzaleak eta ala ere, hori izan. Baina nire zabar puntu hori hizkuntza dira gortionean. Beste batzuk joduen moduan zitatu moduan eta beste batzuk Erpinen integrazioarekin joko duen moduan
aukerak daudela, eta askotan beste horiek mugitzen gara, eta horiek zaintzen, indartzen, bultzatzen, Horrengora pasako gara, nik modu zizaben esan dezakedana da gazteleaz egiten zuten horiek eta tajitenak, zabarra guardianak, dana dala, imaginatu hori persona bat dala, ez? Bere ingurune guztia, euskaraz jarri aski euskaraz modu. Esan nahi du, persona bat igual ez dakilako, ez zabarra badano behar, egia da, zabarra igual bate ez dakite, zaborren berizketa egin du milimetroan, bai, oso nu baina kasu zaina, entanok zen baitizkeren dut. Euskararen kasuan, zukatzen zen adibide horretan, persona horri hartzen badiozu ingurune erabat euskaldun bat, normalena da euskaraz hori da oxigenoarena, ez? Hori oso evidente da umeen kasuan, umeek oxigenora sartzen die baina matematiko. Jolas parketan, helduen artean, guraso eta gehienak onartzen dira dut, hamar izaten dira, eusan zain. Egoskor bi jarritu, erdalduna eta euskalduna, erdalduna Diskursoan? Hizkuntza, Praktika. Oxigeno ez delako bai, baina ez da eta horregatik ziren igual urteak bat ondidea plazan espera oxigenoarena umeekin oso ondo ikusten da. Umei zuk oxigeno jartzen duzu, eta dute edo zer gauza. Esati ez hizkuntza horretan, edo oxigeno hori hizkuntza horretan. Ez komunikazio harreman horretan, printzipioz edo ez dute euskararekiko mugitzeko modu da. Berdin dizein da, kontua denik ondo pasan da. Hori da kontua denik ondo pasan da. Eta bestetik lehen esaten zenutena edo beti behar da talde koherente bat, beti behar da kontzientzia izango du muñeko talde bat gauzak aldatzeko edo hori ni uste galdera ona dela, ez? Ni uste da. Nik uste momentutan egon, feminismoan ere gune gogorra, ekologismoan behar gune gogorrak eta gainontzeko egalitza inguruko hondetan, batzutan barruago, batzutan kanpoago, baina norbait dago, eragiten, norbait dago, referentzia bat baduzuzu. Posible da ekologista izan, posible da aldoretak horretan egia da borrokakin eta egon direlako indarra irabazten joan den talde bat egon dalako, baina gaur egun, nik esan nuke, gehiengua diskurso feministako toki batzuk barneratuta ditugu, bat ere kontzientzia da. Diskursoa nagusitu egin dalako. Eta ez militante, ez feminista, ez ezer. Baina ja, bere eskubidea gehiago defenditzen dituzten emakumeak badale. Baina, gune hori izpaleo, hori izan abia puntua, hori izpaleo, ez duzu kontzientziara apuntatu nahi, baina prestalde, beste gauzatuta apuntatzea. Prestalde, gorentxeko diru laguntzetara apuntatzea. Prestalde, hau Katalunian oso evidentzia da. Katalunian katalanez jakitea da klase sozialean gora egitea. Ari bidez, hori da ekibalentzia kateak artizitzen ekuna. Katalana ikasten badezu, zerbait gehiago zehar. Katalan ez dakiten adi hori behi da arkaikoa Katalunia. Elo bakarra da, ikasi esango marginalian, baina inaldi baten, Bartzelonatik kanpo nintzat ez da. Bartzelonan beste fenomeno batzuk baina hori da, ni kontzientziara enaiz apuntatzen nahi, horrek sortu ditzazken fabula garrien ondetara. Eta ondo horiek asko izan daiteke, beba izan daiteke, ondo pasatzen dutelako, izan daiteke diru laguntza ditu darako, izan daiteke gehiago saltzen dutelako, izan daiteke harreman berriak egiteko aukera dutelako, izan daiteke identitari bere izan daiteke, integratua nagolako, edo danarako.
baina talde gogor bat edo lehen moneko talde bat nik uste. Eta baina izan baldula talde bat kasi erlegintzakoa. Ezen beste erakunde politikotik etorriko da. Zeria doitiberako zera. Bueno, segiko dugu beste bikin, luzatzen ari da, ez? Baina, bueno, segiko dugu dugu. Jantzika egizue? Bueno, gure diskursoa dago zuzenduta Tolosako gaztetxo talde bati. Irudikatu dugu 14-15 urte bitarteko gazteak izango direla. Eta helburu zehatza izango litzake, garai horretan bai gertatzen da askotan gaztelaniarako salto egiten dutela. Euskaten ereduak, erreferentziazko eredu horiek gaztelania, beste hizkuntza batzutan hitz egiten dute. Gu eta irakasleak ez gara eredu, garai horietan. Eta orduan izango litzake helburua eten hori zenbatia eta euskararen erabilerarekin aurrera segitzea. Eta nondik egiten dugun diskursua, gu kokatu gara beraiek baino urte batzu gehiago izango dituzten gaztetxo gazteengan. Bonberenea bat etorri zaigu burura, gaztetxe inguruan ibiltzen den gazte taldea, pixkat kontra boteretik, gero ez talde batzuk etorri zizki burura, pixkat horri bezik gara etorrian. Eta non zabaltzeko izango litzake gazte horiek mugitzen dira inguruetan zabaltzeko diskursua. Zenteke kiroguneetan, gaztetxean bertan, eta gazteak mugitzen diren guneetan zabaltzeko izango litzake. Eta nola jarri praktikan, bi modu ikusi ditugu, bat izango litzake modu zuzena eta bestea zeharkako modua. Modu zuzena izango litzake gaia esplizitu egitea, bai ikusten ginu eta gaztetxo horiengan eragitea, baina beti eragiten hariko dianak izatea, beraiek baino, beraientzako erreferentzia izango dira gazte horiek izatea, gaia transmitituko dienak edo bintzat eragingo dienak, bai. Eta bai behar bada, igual gazte helduxeagoa den horiengan, kontzientzian eraginez ere izango litzake horrelako kate bat edo. Eta gero bai, zehar eragitea ere bai ikusten ginen, eskaintza kulturala euskaraz eginez, bai kirol eskaintza, bai kontzertuak diala, hitzaldiak diala, ikastaroak diala, eta horiek bai euskaraz eginez, beti referentzia euskaldun bat izan dezaten. Eta zen motatako diskurtsoa, irudikatzen ginen diskurtso gozagarritasunakin lotutako erakargarria izango den diskurtso bat izatea, kulturarekin lotua, beti ere kontrakulturarekin lotua, kontzertuak, irudikatzen genituen gaztetxean eman aldien ekitaldi horiek. Eta zer ari gara esaten, tortzen zaigun beti ari ginen kontra horrekin, eta euskaraz egitea ere kontra egitea da, ez? Euskat horrekin lotuta, ematen duelako garai horietan kontra egitea erderaz egitea da. Esaten digutelako eskolan, erderaz edo euskaraz egin behar dugula, gurasoak esaten digute euskaraz egin behar dugula. Orduan, euskaraz egitea ere kontra egitea da, ez? Munduaren aurrean. Eta horretarako, beraiek baino pixkat helduxeagoa den gazte horiek, ez? Esatea beraien eredu, ez? Pixkat gehu, alde batera geratuta. Jo izan dugu eskaintzea gune batzuk edo interesgarri izan zitekela, baina ikusi dugu Tolosan kasuan egon badagola, orduan goitikan sortuta proposatu baino gehiago interesgarria dela baliatzea beraiek dagoeneko sortu dituztenak eta ordezkatu beharrean edo haien